Eskerrik asko hurbildu zareten guztioi. 29 urte daramatzagu Josuren hilketa argitu nahian, ez baitzioten bizitzeko eskubidea bakarrik urratu, ikerketa eta justiziarako eskubideak ere ukatu zizkioten. Hala ere, inoiz ez dugu etxi. Bidean, aitea galdu dugu, azkeneko momenturaino bere semeari zegokion egia jakin izan nahi zuena, eta bidean ere babesa eman diguten lagun izebata osabak. Denbora gehiegi daramagu itzaletik argira abiatu nahian. Jende askoren laguntzarekin gaude gaur hemen, bizi osoan eskertuta egongo garen hoiekin, eta behintzat lortu dugu ikerketa bat abian jartzea. Egia lortzeko ezinbestekoa den ikerketa. Baina hau ondo burutzeko jendearen testigantza behar dira, eta hori da gaur zinez eskatzen duguna. Testigantza hoien bitartez agian, posible da egia jakitea. Herri oso bati ukatutako istorioa. Eskerrik asko.